Beno, bideo honetan jarraituko dugu Pitagorasen teoremaren aplikazioarekin. Kasu honetan, emango digute irudi lau bat, eta eskatuko digute irudi lauaren azalera eta perimetroa. Baina hori kalkulatzeko datu bat faltako zaigu, eta erabili beharko dugu Pitagorasen teorema datu hori kalkulatzeko. Eta ikusiko dugu hau adibide desberdinarekin. Lehenengo adibidea izango da laukitzu zen bat. Adibidez, jo dezagun esaten digutela, laukitzu zen baten diagonalak 89 zentimetro ditu, eta aldetako batek 80 zentimetro. Kalkulatu laukitzu zenaren azalera eta perimetro. Bueno, hau egiteko lehenengo pasua izango da laukitzu zena marraztea. Hau da, marrazten dugu laukitzu zena, diagonala ere marrazten dugu, eta datua jartzen ditugu. Diagonala 89 zentimetro neurtzen du. Aldetako batek 80 zentimetro. Luzeen aukeratuko dunik, eta beste aldea ez digute esaten. Beste aldea isa jarriko dugu, eta eskatzen digute laukitzu zenaren honen azalera eta perimetroa. Hori kalkulatzeko, azalera, zein da laukitzu zen baten azaleraren formula? Azalera izango da oinarria bider altuera. Oinarria 80 zentimetro da, eta altuera x, 80 bider x. X hau ez daukagu orduan. X hau kalkulatzeko Pitagoras erabiliko dugu. Hau da, Pitagoras altuera kalkulatzeko. Pitagorasen formula da hipotenusa berbi berdin kateto bat berbi gehi kateto bat berbi, edo bestela A berbi berdin B berbi gehi C berbi. Gogoratu A, hipotenusa, beti da angelu zuzenaren kontrako aldea. Kasu honetan, hipotenusa izango da 89 zentimetro, kateto bat izango da 80 zentimetro, eta beste katetoa X. Eta ordezkatuko dugu Pitagoras. Hau da, hipotenusa 89 berbi berdin kateto bat berbi, 80 berbi, gehi isa berbi. Karratu horiek egingo ditugu, 89 berbi, 7.921, berdin, 80 berbi, 3.400, gehi isa berbi. Hurrengo pasua izango da, 6.400 positiboa dagoenez, beste aldera negatiboa jartzen dugu, 7.921, ken 6.400 izango da isa berbi. Kenketa hau egiten dugu, isa berbi berdin 1.521, 7.921, ken 6.400, 1.521 da, eta hurrengo paso izango da karratu hau kentzea beste aldean errokarratua jartzen. Hau da, isa izango da 1.521 errokarratua, kalkulagailuarekin egiten du errokarratu hau, eta ematen du 39 zentimetro. Hau da, laukitzuaren altuera 39 zentimetro. Eta horrekin ja, az gaitezke ja azalera kalkulatzen. Azalera orduan izango da 80 bider isa, 80 bider 39, berdin 3.120 zentimetro karratu. Eta perimetroa da lau aldeen batura, izango da 80 gehi beste oinarria 80, gehi 39, eta gehi 39, berdin 228 zentimetro, azalera eta perimetroa kalkulatu dugu. Beno, horren ikusiko dugu bigarren adibide bat. Kasu honetan erronbo bat izango dugu. Enuntziatua da, erronbo baten diagonalek 24 zentimetro eta 10 zentimetroko luzera dute. Kalkulatu azalera eta perimetroa. Gauza bera, lehenengo eta behin erronbo bat marraztuko dugu. Bai, erronboa daukagu eta datuak idatziko ditugu. Hor daukagu triangelu zuzen bat, gero Pitagoras erabiliko duguna. Diagonalak, marrazten dugu baita ere hor neurria jartzeko. Diagonal bat 24 zentimetro, eta beste diagonala 10 zentimetro. Handia 24 zentimetro eta txikiena 10 zentimetro. Horrela, triangelu zuzen honen kateto hau da diagonalen honen erdia 5 zentimetro, eta beste kateto hau da diagonal handienaren erdia 24 zati 2, 12 zentimetro. Hurrengo pasua, ez ezaguna, hipotenusa hau, isa dituko dugu, eta azalera kalkulatzeko lehenengo jakin behar dugu azaleraren formula. Diagonal handia bider diagonal txikia, zati 2, hau da, 24 bider 10, zati 2, 240 zati 2, 120 zentimetro karratu, hau da. Azalera kalkulatu dezakegu emandako datuekin, baina perimetro kalkulatzeko behar dugu aldea, hipotenusa hau. Orduan, erabiliko dugu Pitagorasen teorema erronboaren aldea kalkulatzeko. A berbi berdin B berbi gehi C berbi. A da hipotenusa eta B eta C katetoak. Edo H berbi berdin K berbi gehi K berbi, H hipotenusa eta K katetoak. Orduan, gure
Adibidean, hipotenusa da x, alde luzena edo angelu zuzenaren kontroko aldea, isa berbi berdin kateto bat amabi berbi, gehi beste katetoa berbi, gehi bost berbi. Karratuak egiten ditugu, x berbi berdin amabi berbi eunda berrogeita lau, gehi bost berbi hogeita bost, orain batuketa hau egiten dugu, x berbi berdin eunda hirurogeita bederatzi, eta karratu hau beste aldera pasatzen da errokarratu egiten. Hau da, isa izango da eunda hirurogeita bederatzi errokarratua. Kalkulagailuarekin eginda 13 zentimetro, hau da, aldea neurtzetu 13 zentimetro. Orduan, perimetroa da lau alde berdina dira, orduan, lau bider 13, berrogeita hamabi zentimetro, eta horrela, perimetro eta azalera kalkulatu dugu. Azalera 120 zentimetro karratu eta perimetroa berrogeita hamabi zentimetro.